Ni Natalia Alberiz naiz eta aurkeztu dudan proiektua Sormen Beketan izan da menditik ibili uretan sartu. Proiektu honetan agertzen dira nire bizitzan garrantzitsuak izan diren lekuak. Esaterako Gipuzkoako kostaldea, Arabako mendialdea, Zigoitiatik, eta leku hauek nolabait nire nortasuna baldintzatu dute. Nik uste dut leku naturgunetan zentzumen desberdinak inplikatzen direla, eta hori nolabait islatu nahi izan dut, abia puntu moduan. Argazki batzuk nik egindakoak kalkatu ditut eta handik konposaketak egin ditut. Eta planteatu dut batzuetan momentu suntsikorrak irudikapenen bidez harrapatu nahi ditugula, eta hori batzuetan nik saiatu naiz egiten.